Merina Griseko lagunak Julen eta Pascal Arratsaldeon. Arratsaldeon. Zer dut zauete? Oso ondo, ja esan lasai, oengoz, erikusuko du. Ikusten jatzu hor begixan lasai zauztela. Bera dago lasai, nire dago lasai. Nirekat antsietate sozial puntua. Jende asko dago. Bai, baina pasako zen. Bai. Bueno, ez dituzte ezagutzen horrela, ez? Osea, antsietatea ukitzea hola... Maskara bat. Baina nik berdin ikusten dut. Hori egisa da. Bai. Zuen izena asko atera da agertu da azken elkarrizketetan, ze igual jendeari galdezka, zein da zure referentea, zein da zure gustoko musika taldea eta bar, eta Merina Gris asko agertu da. Ojo gaztea sarietan, igual zerbait iritsitekelako, ez dakigu zer gertatuko den entzuleen botuek erabaki dutelako, baina Pascal, ze aurre ikusten duzu gaurko gauera begira? Buko haimitzat gure abestia jo, eta etorriko dana eta kitxo. Azkenekoz 40 minutu rocken izan zineten Durangon, aurreko asteburuan, eta hor berotasuna itzela izan zen. Horko giroa hemen sortzea zaila izango da, beste testu ingurua da, baina zezapore utzi dizue 40 minutu rockek? Oso nagia esan, 8.000 pertsona zeuden, gainera topera zegoen dana, eta egia da taldeko, esarak esan zuen mikrotik, baina taldeko lautik 3 geunden horrela kilikolo, osasun aldetik, bai, ondo guztia dagoela horrela nik uste. Eta ala ere oso ondo guntzan, beraz, nahiko motibatuak gatoz eta nahiko momentu honean, esango dut. Eta zer eramaten duzu okerrago, zuzeneko bat eskaintzea hemen gaztea sarien gala honetan, edo guk daukagun hemen fotokoletik pasatzea, jendearekin hitz egitea, beste talde batzuekin, publikoarekin? Esan dezala Pascal, Duda izpiri gabe hau, honek. Nidaka galdera tonto bat, baina oin esan dugula fotokola bertan dagoela eta hori dana, imaginau, fanen bat etortzen baldin jatzue argazki bat eskatzera, karo, zuen maskarekin zaozte, maskara barrutikan barra itzen dozue edo zaozte tipo zetaz? Depende zeinek eskatzen duen. Egia batzutan argazki sesioetan eta horrela nik begiak izten ditut, edo bizko gartzen naiz, edo dena erakoa. Baina, simaz, dene disfruterako, ez du inor gartzen. Claro, zuentzat pandemiak segitzen du, gare batean egia pandemiako musukoarekin, espresio batzuk saiestea erraza zela, baina kasu honetan, zuek betirako ja, maskara jarrita, edo zer egin dezakezue. Bai, tal cual, esanet, a ver, gero, gure artean eta ez gabe maskararekin, baina, bueno, orain egia, saiatuko garela full mask egoten, maskara garrita, eta bai. Only mask. Aizue, eta gaurko galara begira, sari banaketara begira, nola ikusten duzu eden? Zuek bi izendapen dituzue, okorez nago, ez? Disko honenarena eta talde berri honenarena? Bai. Baita. Bueno, baina egia da beste izendatu batzuk ere badaudela, lagunak ere izango dituzue asko, ez dakit nola eramaten da hori horre izendatuta egotea beste lagun batzuekin edo ezagun askorekin? Bromak egiten ditugu, lehen olaiakin hitz egin dugu, gero joperekin ere bai, nahiko brometan ibiltzen gazen, ez dugu serio gehartzen. Nik uste gero bakoitzak bere horrean seriotasun puntu batekin hartzen duela, ez? Denok nahi dugu sari bat eraman, ez bakarrik horta etorri, baina badago hori, baina brometan. Baita norduz? Balio du horrelako sari banaketa batek, kontaktuak egiteko, igual kolaborazioaren bat sorliteke, azkenean jendearekin elkartzen zara, erlazioak egite dituzu, balio du hortarako baita? Bai, baliteke sortzea edo sortu izana, gainera, kolaborazioa. Baina beti esaten da, egon behar dela hor eta hortan ari gara. Eta norduzu referente gisa, zelen esan dugu, ez da zuen izena asko agertu dela aurreko elkarrizketa horietan, zuen kasuan orain, noren izena esan dezakezue referente gisa Euskal Panoraman? Igual Jofe bat, edo J. Martina bat. Nik esango txopet taldea. Txopet, cuidao. Nazkagu bakoitza bi kamiseta, txopetenak. Eta hori? Real fans. Zuria eta beltza. Bakoitzak berea. Hauztena bakoitzak bi nani, baina ez. Hori. Nabaritu dadila benetako fanak dira. Bai. Gurekin setean guzaio berezionetan, Merina Griseko Pascal eta Julen eskerrik asko zorte on geroz zuzeneko daukazu, beraz ondo joan dadila, bale? Aupa, guapos! Zure musika